Ni bai, atxabaltan sentitzen naz. Eta oin ja esan neike baietz, euskerak lagundu ninduen prozesu honetan. Integrazio prozesu hori ikusten da edo jartzen dan kanpotarren eskuan bakarrik. Eta niri, atentzioa emuten duz, askotan eskerra deitzen dan angelo politiko horrek hitz egiten dago asko emigrazioaz eta zapalduen kontra, zapalketen kontra eta zapalduen alde, baina askotan diskurso politiko hutsa da. Egundoko desoreka ekonomiko eta politikoa da zela, eta desoreka ekonomiko horretan gu zati privilegiatu garela eta gure privilegio ekonomikoak badaukala zerikusirik baita beste baten egoera. Kopresi hemen kooperatiba bada, eta bai dauka aurpegi bat nahiko onartuta bai ez. Baina hor, beste enpresa bat, beste transnazional moduan dago. Immigrazio politikoa da immigrazio ekonomikoa ez, baina egoera struktural antzekotik ez. Atxabaltak badauka gaitasuna kanpotarrei onartzeko. Badauka gaitasun hori, badauka maitasuna emuteko.